gaur erabaki dugu hemen Donostin guardetzean egitea aurkezpena, eta horretarako bildu geha hemen Arron plataforman gauden el kolektibo gehienak. Arron plataforma sortu zen Euskal Herri mailan hainbat kolektibo LGTB, Transmarika Iboio, eta lan, elkartu ginen, izagat ikusten nolabait jasotzen egin nela eraso asko, askotan gainera gure izenean, esparru publikoetan, hainbat erakunde eta enpresa batzuk gure izenean egiten egin ziren hainbat gauza, bizkagat kapitalismo ikuspuntutik. Aprobetzatu dugu aurten, kainan 28an, dauzkagula urte muga batzuk, nahiko garrantzitsuak, alde batetik Estonguleko iztiluak edo disturbioak edo sortu zienak, aurten da 50. Urte hurrena, eta hemen gertu horeretan 40. Urte hurrena Frantzisen hilketarena, ez? Memoriana guretzako oso garrantzitsua da, da gure guretako bat, zehazkenean uste dugu instituzioek bebai aldarrikatzen nahi da Stonewall hitza eta usten esan nahi ez, ez? Eta guretzako garrantzitsua da hori berreskuratzea, gure memoria, kapitalismoak egiten ari dana horren aurrean bebai zer esateko, eta gure artean zaretzea, hori dira gure helburu nagusiak.